Atxaldeon Garesetik, gaurkoan Zamariain pilotalekutik, pilotalekun barrun bero eta jendetza ez. Azkenen, Garesera etortzen gan guztitan jendetza haundi hurbiltzen da, gaurkoan jendea aida pixkanaka hurbiltzen, eta, giro ezin hobea txapelketa berri honei hasiera emateko. Udara Kaixabank txapelketari hasiera emango diogu gaur Garesen, txapelketa berria da, udako torneo berritzailea, Kaixabankek berak babestua, eta hasteko ja norgehiagoka polit bat ikusteko aukera, ez? Aurrez aurre Aranburu eta Mujika, Barrokal eta Orbegozon kontra, bibikote berri, esango ginuke, oain arte balkarrekin aitugabeko bibikote dielako, eta ikusiko du, ez? Zer ematen duen partidu, baino kanpotik itxuraz partidu polita ikusteko osagai guztik daude bertan. Udara Kaixabank txapelketa, uda guztien zehar jokatuko den txapelketa da. Gaur hasi eta urriak 5 bitarte jokatuko den txapelketa. Urriak 5 final handie Labriten jokatuko delaik. Eta ikusiko da ez. Bikotek, 6 bikote sendo elkarren kontra buelta bateko ligaxkan. Eta gaurkoan mentxe ez. Pres gaurko protagonista nagusik. Esan bezala, Gorriz, Aranburu eta Mujika bikotea, Urdinez, Barrokal eta Orbegozo eta epaile-lanetan gaurkoan Inigo Pascual. Sakea Urdinen esku, hasierako sakea. Ikusi beharko da pilotalekun ezaugarritara zein bikote egokitzen den hobeki, hasieran pixkat kantxa ezagutzen ibili die lau pilotarik, eta ikusten da ez, horra aurre aldene koeska batzuk badauzkela, eta ikusiko du nola moldatzen dien pilotarik, eta batez ere egiten duen beroari ez, nola egiten dioan aurre, egiesan kanpoan giro hobea zeon, pilotaleku barrun bero ikaragarri egiten do, eta ikusiko du fisikoak zer esana dauken edo ez. Biana sartuko da jokoan, ongi atzeratu, 5 erdingurutik Maitek ezkerpareta bilatu nahien, eskuindikin erdi huts Oianak, Natalek, Oianak atzea, Maite sartuko da jokoan, ongi atzeratu pilota, 4 erdingurutik Oianak txokora, Maitek pixka zabaldu, Oiana bildu, Natalen aukera, atzera, Mai sartuko da jokoan, Maite ongi atzeratu pilota, 4:05 ingurutik, pilotaka da ona Oianana, erdi huts, baino txaba gainen, Natalek ongiraman, boleaz Maiik ezin. Berotzeko tanto pilotaka da disinteko tantoa, pixkat neurrik hartzeko pilotalekuri eta partidun sartzeko, eta ikusiko da ez, guain pilota aldatu due Maitek eta Natalek, lehen, tanto hortan Urdinek aukeratutako pilotakin nahi diztielako, eta ikusiko du ze pilota aukeratu duen. Lehen sakea Natalen eskutik, lauen botea inda, sake ona, 5 erdingurura, ongi bildutako pelota, Oianak eraman, Maiten aukera, ongi bildu, Oianak erkiletxi, Natalek ezin. Ikusiko da hor ezkerparetak ere nola tiratzen dunez, hor ikusi da ezker ez ongi jarrita zeola, baina berak uste baino gehiago tiratu diola pilota horrek zabalera, eta lehen tanto hontan ikusi beharko da pixko bat nola egokitzen dien pilota leku berri hontara, ez?
Maite kongi atzeratu. Boster dingurutik Oianak ezin eraman. Bai, txapa gainen justu. Natale kongi moztu, Maik eraman. Natalentzat aukera. Zabalea, baina gehiegi zabaleratu zaio. Aurrez Oianana ozta iritsi da, txapa joko ez joko. Azkenen epaiek berak ontzat eman do, eta gero Natalek aukerako pilotazun hortan, zabalen, zabaleragi bota do pilota hori. Sake ona Maik, Maite kongi erantzun, Maik moztu, berriz ezker paretan bile, Maiteko songi atzeratu. Oianak bildu. Maite asko luzatzen pilota hasiera hontan, boster ingururaino eta tanto. Songi baztertu dio pilota Maitek, ez? Horre indarra hundikin mandako pilota izan da, pisu handi hartu duena hor bosterdi kuadro ingurun eta ezkerrakin Oianak ezin izan du berden jarri. Garrantzitsu izango da ongi hastea txapelketa, puntu pilatzea ezinbestekoa da, kontun hartuta 6 bikote daudela eta finala hundira 2 bikote bakarrik sailkatuko diela. Beraz, hasieratik puntu bat erdiestek beti konfiantza berezi ematen do, eta garrantzitsua izango da gaurko partidu ere. Maitek luze zabalea, Maik altura hundikin eraman. Maitek atzeratu. Boster dingurura. Natalen aukera. Moztu. Maik atzea. Natalek antxoz. Maitek eskatu. Ongi atzeratu. Maitek zabalera. Maik bildu, ezker pareta asko txokin. Natalek eraman. Eta hor, indarrez emandako pilota izan da. Hor, ezkerrakin Oianak indarra hundi esartzen dio eta hanketa etorri zaio pixko bat Nataleri. Eta gorputzera ez, eta hor Maitek egoki eskatu dion arren, Natale bera sartu da eta gainea etorri zaio pilota hori. Iruta bi urdinek aurretik, Mai esakera, motz-motzen ateratako sakea, ezker pareta bilatuz, Maite bikain luzatu, Oianak gerri jota boster dingurura, Maitek eraman, Mai sartuko da, ezker paretara ongi bideratuz, Maitek eraman, Oianak jaitsi, Natale, ongi atzeratu pilota, Mai, Maitentzat, ezker pareta bilatu, Oianak ezkerrez eraman, Maitek ongi atzeratu, gerri jota, pilota zaie, aterador, ezker paretatik Oianak, Maitek zabalea luze. Oianan okerako pilota, atzea, Maite boleaz, bolea ona, Mai sartuko da, txokora, Maitek bi pareta luze bat, Mai ezker pareta bile, Natalek txokoan, Oianak kongi zabaldu, Maitek eskatu, beste aukera bat Oianantzat, zabaleen, oso tantona ez, Oianak horre oso moztu do pilota hori, zabaleko arrastoa eta batez ez txapa gainen ozta izan dena eta tanto oso na Oianan eskutik. Bikote urdinen Oiana ikusten du ez, erasorako gogoz, hasiera hontan, urdinek lortu dituen 4 tanto horietatik, 3 izan dielako Oianak pilota moztuta lortutakoak, eta ikusten da, pilota moitzeko
gogoakin eman diola hasiera partiduri eta momentuz asmatzen nahi dela, ez? Sake motz-motza guain Maien eskutik eta ez usten harrapatu du pixkoa Maite eta tanto Maiek sakez. Urduritasun pixkoare antzematen da, batez nik esango nuke bikote gorri normala da ez, Natale da oain jike olako txapelketak eta olako mailako partiduk jokatzen, ohitu gabe daun pilotari ez, naiz eta entrenamentutan eta ibili, azkenen beretzat goi mailako partiduk die, lehen aldiz hoxe, Maitekin jokatzen aida eta horrepeti errespetu berezi bat ematen du, ez? Eta ikusko da hori urduritasun hori nola kudeatzen du. Hor irristatu inda ez, ikusten dare lurre labain daola, pixko bat hankakre ies iten dioala, eta nik uste pixko bat igual bustin barko lituzkeala ez, hobeki txasteko hanka hoik lurrera, oianak pare bat aldizre izan dolako irristadan bat ez. Sake hona Natalek, ezkerparetan itxatxita, oianak eraman, Natalek ongi atzeratu. Oianak atzera, Maitek lauter diraino, oiana luzego. Maitek zabalea, Mai sartuko da jokoan, dejada txokoan, ezkerpareta bilatuz, eta Natalek ezin altxa. Hor pixkoa defentsalan eman Nataleri, hasiera ondan kosta intzaio ez, pixkoat hor ezker hori pixkoat geixio luzatzea, pilota hori txapagainen jartzeko, eta hor konfiantza pixkat galduta dabilela ematen du. Pilota aldaketa berriz urdinen eskutik. Sakera Maili, ote txikien da berriz, ezkerpareta bilatuz, Maitek ongi jaso. Maitek earki jarri du boster dingurun, Natalentzat aukera, dejada txokoan, oiana iritsiko da, baina hor ezkertzear hori gehiegi zabaleratu du eta kanpora joan zaio. Norbera bere pilotakin, bikote bakoitza bere pilota ateratzen nahi da hasiera ondan, erosogo sentitzen da norbera bere pilotakin, nahiko antzekoak dila esan genezake, baina, egie da igual, gorrin aldetik ateratzen duen pilota honek irtera geixio daukela urdinek ateratzen duenak baino. Maite oso ongi berriz lauter dingurura baztertuz, beste aukera bat. Atzeratu, Mai sartuko da jokoan. Oiana pilota etxi, hankatara jokatuz, Natalek ongi jaso, ezkerpareta bilatuz, bipareta Oianak, Natalek bikain bildu, Maiten aukera, eharki moztutako pilota, iruter dingurura, Oianak ezin jaso. Maite bizi-bizi
Gusten da hasiera honetan pilota eskutik ateratzen zaiola, eta min egiten ez, bai ezkerparetan sartuz, bai hor pilota mozten dunen, eta bueno, hasieran ematen zuen bikote urdino beki sartu zela partidu, baina bueno, momentu honetan 5 eta 6 markagailun atzetik bikote gorrie, baina bueno, paretsu dijoa partidu. Sake ona, Natalek aukera, ezkerparetan berez zeharki bildu, Oianak eraman, Maitek asko arrotu, Oianak hor zikuste zabalen naizula eta hor txapazpira joan zaio, pilota hori. Denboa eskatu do bikote urdinek, egia da, bueno, naiz eta hor tanto batzuk eginak badituen, batez Oianak hasiera mamoztut indako tanto batzuk, utxe egindakoak ere bai pilatu dituela, ez? Eta horrek, bueno, bikote gorriri auspoa eman dio, eta bueno, momentu honetan berdinketa markagailun, eta partidue ireki, ez? Ikusiko da, hemendik aurrea ze bikote nagusitzen den, eta nola erantzuten duen bikote bakoitzek. Pilota partidu hasi aurretik komentatu du, ez? Kanpoan giro ona zeola, baina barrun bero ikaragarrizko beroa egiten do. Nabaritzen da pilota lekun sartzen den bero sargori hori, eta nik uste horrek ere eragine daukela, ez? Geldik egoteko bakarrik ja bero egiten do, jokatzen dauden lau pilotarintzat gaur bero haundie momentu honetan, eta ikusiko, ez? Fisikoki nola erantzuten duen. Jende artetik hemen ez usten botillero lanetan norbait hurbildu zaio Maiteri, aholkun bat ematea, eta bueno, prest daude lau pilotarik berriz partiduri ekiteko. Natale berriz sakerako prest. Oianak erresto bikaine, Maitek pilota ongi atzeratu, Oianak eskun sartu gabe hor erdi utxen, eskun ikusten da, ez, pelota honekin gozakaitz xamar dabilela, etzaiola pilota eskun ongi sartzen, beraiek urdinek ateatzen duen pilotakin bai, hor ustorago dabile, baina gorrik ateatzen duen pilota hau etzaio eskun behar bezala sartzen, eta hasiera honetan utz desente zazpitantorako, hoxe ez, utz desente pilatzen Oiana, eta Maik hori ikusita igual, berak hartu beharko luke pixkoa partidun erantzukizune, eta partidun pixkoa geixio sartu. Txokoan, gantxoz, Maik ongi atzeratu, Maite bolea bikaine. Oso berea duen jokaldi da hori, ez? Bolea bikaine dauke Maitek, eta guain eskun bete-beten sartu do, eta Maili bera ez usten harrapatu do, ez? Hor, abiadura hundikin indako jokaldi horrekin. Eta, bueno, atzetik hasi badi ere partidun, guain bi tantoko aldetxoa bikote gorrintzat. Ongi atzeratu Oianak, Maitek erantzun, Oiana ezkerpareta bile, Maitek zabalea, Maili bildu, Natalek txokotik txokora, Oiana bipareta, Natalek eraman, Mailik ere bai,
Maitek atzeratu, Oiana ezkerrez, eraman, Maitek eskatu, zabaldu, Maitek Maik txokotik bildu, Maitek eskatu eta atzeratu, ongi lauter dingurun, Oianak eraman, Maitek txokotik txokora bikain, Oianak eraman, Natalen aukera, ongi zabaldu, Maik dejada, luze, Oianak eraman, beste aukera bat Natalentzat, eta hor txapa gainen mozten hasi den hortan txapapera ez, baina bueno, nik uste tanto ona ikusi dula lau pilotarin eskutik, batzuk erasoan da beste batzuk defentsan, Natalek berak ere oso ongi moitu du pilota momentu askotan, baina bueno, azkeneko pilotaka da hori, hor txapa gainen ongi moztu nahizun hortan, txapazpira joan zaio, ez defentsa lan bikain ere lau pilotarin eskutik eta tanto polite. Mai boleaz, Maitek ongi atzeatu, gerri-gerrin jota, Oianak ezin. Horrankak ezin jarriz dabile, eta nik uste hor eskat guzti beharko lukela ez, zapatile hori hor azkeneko pausu hortan hankak ies iten badio bazaie delako ez, hankak behar bezala jarri gabe apilota hoik eramatea. Maite ere ikusten da ez, bixi da bilkila gaur pilota, eta hor, 5 kuadro terdinguru hortan pilotak ere pisua hartzen dola, eta zaie iten dela bueltatzea. Maiek aukerako pilota, earki etxita, Natalek eraman, Maiek dejada, Natalek jaso, eta hor gutxigati badare ezkerreko arrastoan gainen ez, nik uste hor ongi defenditutako pilota izan dela, baina justu edo ozta arrastoan gainen jodula pilota horrek. Eta Maiek, tanto ona jokatu du eta oso ongi moitu du tantontan pilota. Mai berriz sakerako prest. Oso sakatzaiona da, momentuz saketik mina hundikin gabe da bile, baina egia da saketik asmatzen badore hor mina indezakela. Eta ikusiko du ez. Jokaldi horrekin asmatzen duen gaurkoan. Maitek aukerako pilota. Ongi moztu, 3 kuadrotik Oianak eraman. Natalek berriz hor 3 ingurura luze. Oianak ongi altxa, Maite, luze, 4 kuadro terdi ingurura, Oiana 4 terdi, Maite berriz, ongi sartu pilota ezkerparetan, Oianak eskubiz ozta badare ere eman, Oianak moztu, Natalek ireki, Maik, zabaletik zabalea, eta horren ikuste hor ulertu gabe ez, Maite ere berandu xamarra bitu da, Natalentzatre etzen pilota ona, baina nik uste hor elkarrulertze hortan utxe egin duela ez, lehen esan du lehen aldi delare txapelketa elkarrekin jokatzen duela, eta pixkanaka joango die ez, konfiantza hori hartuz eta elkar hobeki ulertuz.
Maitek eraman. Natalek. Ezker zeharrona. Maili bildu. Maite eskubiz. Ongi atzeratu. Boster dingurutik Oianak arazoik gabe. Maitek ongi atzeratu, ezker pareta bilatuz, Oianak ongi atera du pilota hori. Maitek zabaletik zabalea luze. Maili bildu. Natale sartuko da jokoan. Zabala bilatuz. Mailik ongi bildu. Maitek atzeratu. Oiana bildu. Maitek zabalen dejada, luze altu xamarra. Mailik ongi. Oianak aukerako pilota. Atzeratu Maite. Berriz zabala luze. Maili luze. Maite botibolea, zabalea. Ongi sotamanoz. Maitek eskatu. Luze jarri, lauter dingurura. Oianak eraman. Maitek earki moztutako pilota. Oianak eraman. Aukera guai Natalentzat. Ipareta. Indarra hundi gabe ez. Hor Mailik ongi moztu pilota. Boleaz Maili. Dejada Maitek txokoan. Eta hor berriz hoxe ez. Nik uste bik iristen ziela pilota horta ongi. Maili berak azkeneko pausu horta atzea bezala indo Oianare atzetik heldu zelako. Eta nik uste biek iristen ziela ez. Kasu hontan pilotari eramatea. Baina Gorrintzako tantoa. Pilota aukeratzen da bile bikote Gorrie. Ikuste beste pilota bat aterako duela kantxara, guain arte jokoan ikusti ez den pilota bat. Eta ikusiko ez, nola ateratzen den frontisetik eta lurretik, eta zetekin ateratzen dioan pilota berri horri. Natale sakera, kuadran pote eginda, sake ona, boster diraino, Oianak eraman, Natalen aukera, ezkertzearra, Mailik earki bildu, Maitek atzeatu, berriz ezkerparetan ongi sartuko pilota, Maitek atzeatu, Natale boleaz, Mailik ongi zabaldu, hanketara jokatuz, Natalek eraman, beste aukera bat Mailintzat, dejada txokoan, Maitek eraman, beste dejada bat, Maitek eraman, atzea, eta Mailik oso ongi moitu do pilota ez, hor dejadakin Maiteri mineinez, eta azkeneko hortan sotamanoz bikain atzeratuz ez, hor Natale bera buruz gain pasata. Amarna momentu enten markagailun, ireki partidue, aukerakin bibikotek, partidu erdira iristen egan hontan. Maite, luze zabaletik zabalea, Oianak earki eraman, Maite beste aukera bat, berriz luze zabalen, Oianak ere zabalea, Natalek dejada, oso dejada ona, matematikoa ez, bikaina izan da hor, zabalen indun dejada hoi, egia esan horrek teknikoki zailtasun handik dauzke ez, heldu zen bezala pilota etorri ondoren
dejada hoi hola zabalen botatzea, eta bikaine Natalen tantoa. Errepikapenen ikusi du ez, baina behin da berriz jartzeko moduko errepikapena da hoi, egin duen dejada zoragarri izan delako. Sakea pixkoa zabalea, Oianak ongi bildu pilota. Mitek atzeatu. Oianak gozo-gozo, bost erdi ingurura, Maitek ezkerrez atera. Mai sartuko da jokoan. Maitek arki bazertu, 3 erdi ingurun pilota itxatxiz. Eta gaur behin baino hoietan ikusi du Maiteri ez, ja 3. tantoa badauke hor ezkerparetan luze jarrita eta bizi-bizi eman da lortzen duna. Eta ikusten da ez, horrazpitik jotzen denen pilota mine egiten dela, eta bikotek aur hori ongi aprobetxatzen ari diela. Natale sakera gaizki botea pixkoat txiki indion arren, iruko arrastotik pasatzea lortu do, Maitek pilota bikain atzeratu, 5 erdi ingurun berriz bikain sartuta pilota, Oianak pilota zai eraman, Maitek zabalea luze, Maik edarki bildu, Natale, luze jarri, Oianan aukera, earki moztu, Maitek eskatu arren Natalek eraman, Maik atzea, boleaz Natalek, eta osko baztertu zaio pilota horrez, hor goiko posturekin eramatea joan den hortan, hor ezkerpareten asko gaiztotu zaio pilota hori, erdi utxema Natalek boleaz jo duna, Maik ezin izan do ezkerparetatik atera. Eta 13 gorri momentuntan aurretik, urdinen momentuz atxeden aldi bakarra eskatuta daude, gorrik atxeden aldik eskatu gabe, eta ikusiko du ez, hemendik aurrea partiduk ze norabide hartzen du, baina baliteke beste atxedenen bat eskatze, gorrik tanton bat itea lortzen bado. Oianak zabalea, Natalek ongi bildu, Oianak ezin. Komentatu du ez, posible zela urdinek berriz atxedena eskatzea gorrik tanton bat gehiago litea lortzen bazun, eta hoxe ez, Oianak berak txeindako azken pilotakadan ondoren atxedena eskatu due, eta ikusiko du ez, gaur botillero gabe dabiltze hemen atzealde honetan, baina beti ilkarri animoak eman, pixkoa partidu nola ikusten den itzein, eta pixkate arnas hartu ez, gelditzen den azken txampa ontarako, eta momentuz gorrik 4 tantoz aurretik. Partidu hasieran aipatu du ez, giroa itzela dela, beti hemen Garesea etortzen ganen festetan ege da, zoragarri dela olako jendetzakin jokatzea, gainetik behidatuta 500 bat laun ikusi daitezke hementxe, eta beti zoragarri da ez, olako jendetzakin eta festa giroan jokatzea oire pilotarik badakie, eta gelditzen den azken txampa honetan, dena emanen du ez, puntu eta garaipena lortzeko, eta bat ez CaixaBank, udara CaixaBank txapelketa honei hasiera ona emateko, ez? Natale berritze sakerako prest.
Zaletik zabalea luze Maitek, Maili sartuko da defentsa lanetan, Maitek ezkerrakin eraman, Oianak pilota moztu, baino horre txapazpera joan zaio, ez? Nik uste berak nahi baino pilota gehiago galtzen nahi dela, ez? Egia da hor partidu hasieran pilota moztuta mine indula, eta bueno, hasiera ona eman diola, baina gero egia da eskun nahiko gozakaitz tabiela partiduko zati batzutan, eta hor indako pilatutako utxegite oikima bizkanaka bikote gorrie markagailun aurretik dikoala, ez? Erki moztu Natalek, Oianak eraman, Ipareta Oianak, eta hor Oianak nik uste berriz zabalea bota nahizula, ez? Horre, tikitaka bizin ibili die, baina bueno, azkeneko pilotaka da hori zabaletik zabalea nahizula eta txapazpira joan zaiola, ez? Hor nik uste, bueno, Mailin lana izango dela pixko bat Oiana lasaitzea berriz partidun sarraraztea eta pixko bat partidun zama hori bere gain hartzea, ez? Hor lau kuadro ingurura, lau terdi ingururare atera daiteke Maili Oianari lagundu pixkoa berriz partidun sartu eta sei tantoko alde hoi pixkanaka murrizten duen. Zabaletik zabalea, Natalek eraman, Mailik aukera, berriz zabalea luze, Natalek jaso, Maitek eraman, Mailik dejada, baina goengoan txapazpira. Bueno, denak dakigu ez, horre bikote gorrik defentsa ona daukeula, eta hortxe haidi igual hanka sartzen ez, bikote urdine bueno, jokaldioik ikusita bikote gorrik defentsa ona duela hortxe haidi jokaldik gero eta justugo edo botatzen, eta hor bueno, suerte gabe dabiltze ez, txapazpira bizpairu pilota joan zaizkioa, eta momentu honetan markagailun aldea hundi xamarra, zazpitantoko aldea gorrin alde, eta nahiko bideratu goita birako txampa honetan bikote gorrik partidue eta puntue. Songi moztutako pilota, Mailik eta aukera, Zabaletik zabalea osongi luze, Natalek ez zin. Gusten da hemen batez azpitik ibiltzen denen pilota lurretik tira egiten dula pilotak eta kosta egiten dela gero defendatzea, ez? Eta defenditzeko baino erasorako pilota lekua dela, erasoan da bilenak asko daukela irazie, eta Mailik ere hori jakin da pixko bat joku aldatuta eta azpitik pilota ibilta mina hundien dezake guaindik partidu duntan. Zabalea guain sakea eta Zabaleagi ez. Bueno, gutxitan ikusten du ez, Maili esan du sakatzaile ona dela, baina gutxitan ikusten du hor Zabalera sakatzen, goengoan, pixko eta arriesgatu du hor Zabalera indako sake horrekin, baina zaio nahi bezala atera eta oso Zabalera joan zaio ez. Sake ona Natalek, Oianak ongi eraman.
jokaldi politien atalek ez, hor ezkerrakin ongi zabalduta, ezkertzarra ongi sartuta ina izan duduna, baina goengoan, gutxigatik badare txapara joan zaio, ez? Bestela oso ongi botatako jokaldi izan da, eta arnasgune txiki bat gorrintzan momentu honetan. Mezortzi, 12 eta 18, kategoria aurretik. Sake osona, bostetik Maitek eraman, Maik aukerako pilota, Earki moztu, Natalek jaso, Maik eraman, Natale bildu, Oianak jaso, Maitek luze, ongi etxitako pilota, baina goengoan txapara joan zaio, eta hortan ez, nik esango nuke bikate urdineko ikusten dela indarrez, eta abiaduraz bixi da behiela pilota, baina utxegitea asko aidiela pilatzen bin arten, eta bikote gorrie, sendogo aidela, ez? Batez horratzen, Maiten momentuz pilotaik bate galdu gabe dago, eta Natalek utxegite gutxi dauzke, ez? Eta nik uste markagaiun momentu honetan daun alde hori utxegitetan daola, ez? Partidu honetan egin dituen kote urdinek pilatu dituen utxegite hoitan. Earki moztu pilota, Natalek eraman, Maik txokoa luze, Natalek jaso, Maik bipareta, Natalek dejada txokoan, eta oso tantona, ez? Kontraerasoan, Natale bikainez, hor Mairi bipareta berak ustaino gutxi batea zaio, eta Natalek kontraerasoan indako dejada oso ona izan da. Eta, 20 eta 12 marka gaiun, eta zulo handi momentu honetan, eta ez bakarrik puntu ez, garrantzitsu izango dare txapelketa honetan puntuz gain bahalik eta tantoik gehien itea partiduro, gero horren beharrare izango delako sailkapenen amaieran, eta naiz eta urdinei partidu irabaztea zaiei jarri zaioa momentu honetan, behintzat tantoak pilatzea helburu izan beharko lukea, ez? Maitek Earki etxipilota hor biterdin gurura eta tanto. Batu du ez, gaur askotan ikusi diula jokaldi hori egiten, eta hor bikote urdine zailtasunekin dabile ez, hor pisu handi hartzen do pilotak, eta hor ezkerrakin defenditzeko lantzaiek momentu hontan, eta hoxe, 21 bateko barkatu. Markagailu hortara ere itxi da bikote gorrie, eta ikusiko, azkeneko tantoa den, ala partidu luzatzea lortzen duen bikote urdine. Hor Maitek oso berea duen jokaldi edo, azkeneko partiduta behintzat askotan ikusten duen jokaldi egiten saiatu da, ez? Hor Zabalen dejada oso ongi ateratzen zaio normalen, berea duen jokaldi da, eta partidu hor laxe borobildu nahi izan do Zabalen indako dejada horrekin, baina oingoan txapazpira alde indio. Mairu eta 21.
Mai berriz sakera. Songi pilota berriz lauter inguru hortan. Berriz hanketara Mairi, Mairik luze. Ezkerrez eraman, aukerako pilota Mairintzat. Ongi atzeatu, boleaz Maite, bolea ona. Ezkerparetan ongi sartuta, Natalek aukera, moztu. Dejada ezkerpareta askokin, Natalek moztu. Ongi eraman, Maite. Zabaletik zabalea luze. Oian abildu. Eta nik uste hor Natale bipareta itea joan dela, ez? Horre aukerako pilota zeuken, hor Maire txokoan harrapatuta zeuken, eta azkeneko momentu nik uste jokaldi aldatuta bipareta itea joan dela, baina, bueno, zapazpira kasu hontan. Malau eta hogeita bat, partidue, bueno, zail urdinentzat, baina hemen denak dakiu ez, hogeita bira arte partiduik ez dela bukatzen, eta, bueno, saiatuko da bikote urdine sustotxo bat ematen bikote gorriri. Oso sake ona, 6 ezkerparetan sartuta. Mairik atzeatu, Maitek eskatu, bikain atzeratu. Ezkerparetara Oianak, Maitek eskubia sartuta, luze, Oianak zabalea, Maitek eskatu, eharki bildu, Mairi hor koizka baten eraman dio, eta ezin eraman ez. Horre, bueno, Maitek horre moztu, pilota ongi moztu do, baina nik uste hor koizka bat jo dola, eta ezkerparetara gehixi otiatu dola ez, eta bueno, 22-14 gorrintzat garaipen ona, eta, bueno, nik uste garaipen, bueno, eroso xamarra ez, beraiek zuezuna, baino, bueno, horre tarte baten azkarrago joan dela partidue, batez eba urdinen opari batzungatik, eta txapelketari hasiera ona Natale eta Maitek lehenengo puntue, eskuratuta, eta ez bakarri puntu ez, markagailune, bueno, aldetxoa lortu du, eta hori gero, bueno, eraki horrara izan daiteke sailkapenen. Oain, bueno, kontatzen, ze kontatzen diuten, elkarrezketatxo egingo diu irabazlei eta galtzaiei, eta ea, zer kontatzen diuten. Bueno, zorionak neskak, Udara CaixaBank txapelketa berri honei hasiera eman diozue, baina jendetzan aurren, gaurre gutxora 500 lagun bazien zuei beide, eta, bueno, nik uste zuek partidu txukun egoain da, edo utxegite gutxio pilatuta puntua batea duzuela. Sí, la verdad que, bueno, dar este comienzo en el Udara CaixaBank, pues con el punto para casa, pues la verdad que es una auténtica gozada. Juventud y experiencia aquí hemos hecho lo que hemos podido y nuestra teoría para hoy, pues bueno, era un poquito eso, ¿no? Intentar fallar lo menos posible, es una pareja dura y yo creo que, bueno, nosotras hemos hecho ese trabajo de intentar fallar, hemos hecho errores, pero bueno, es el primer partido, esto es largo y poquito a poco, entonces, bueno, ellas han cometido yo creo que más fallos, no ha sido su mejor partido y nosotras lo nuestro, pues txukun. Natale, ez erresa ez, gaztetasun hortan olako txapelketa baten lehen aldiz Maitekine jokatzea, baina nik uste, bueno, hasieran urdurixo narren partidu erditik aurrea batez zure jokua ateratzeko aukera eduki duzuela, eta tanto oso politek ere utzi dituzula gaurkoan. Bai, bueno, azkenen urduritasun puntu ere bauket, sentsazioa ondo behar izatea, baina partidu erditikan aurregi da, pixka jo soltau naizela, ikusita Maitek ematen ziten konfiantzakin, eta gustago ibili naizeli esan. Bueno, txapelketa hontan puntuko oso garrantzitsuk izango die, ikusita, bueno, lehenen bi sailkatu pasatzen diela finalea, hasiera ona eman diozue, eta holaxe seitzen duzue. Zorionak bikote. Eskerrik asko. Bueno,
txapelketa berrin, Udara Kaixan txapelketa honetan lehenengo partidue beti izaten da zaie hor, aurreneko partidu horrei pixkoat urduritasun hoi eustea eta gero jendetzare bazeon, nik uste partidun tarte askotan agintzen zinuela, baina gero utxegite gehiago pilatu ituzuela eta beraiek sendoxo jokatuta lortu duela garaipena. Bai, basekiun aseati partio saia izango zala, azkenian maite atzean, oso segura da, eta Natal aurrean be asko mugitzen dau pelota, eta nik uste gaur frontoira jartzea asko kostau jaula, eta gero be pelota ez ginoala ondo baztertzen, eta eurak be ondo ibili dira, eta zorionak eman bakarrik. Hori Oiana, hasieran ikustatu ez, gogotsu eta batez pilota mozten tanto desente lortuta, baina gero partidu erditik aurrea utxegite geixio pilatuta eta hor pixkoa konfiantza galduta partidu erditik aurrea. Bai, hoxe, atzea eman da bakarrik, genekin baite ekarri zitula da pixkat moitzi ezan gure estrategile, baina eskun ez izaten sartzen egile esan pelota gehiagi, eta enu gozatzen da, geho partidu erdia, ez da asko gelditu naiz neo nire, bete hoi naiz, ez da beruago bestela, da hoxe, tanto asko azkar jundi hor erdia paren, aldein dizua gure fallo batik. Bikote, hau hasi besteik ez dain, zorionez beste lau partidu daude aurretik, garrantzitsu izango da puntu oro, segi fuerte eta aurrengoan sorte gehixo da hor. Bai, saiatuko. Eskerrik asko. Hau izan da dena gaur hemen Garestik, Samariain pilotalekutik. Nik uste partidu ona izateko utxegitie gehixo egon diela partidun zehar, baina kontun hartuta txapelketako lehen partidu dela, tentsioa, urduritasune eta bilduta zeon jendetza, lau pilotarik duen maila zati askotan erakutsi duela, eta txapelketa hasi besteik ez dain, gaur hasiera hemen Garesen, eta iganden Lantaronen seituko do txapelketak, han beste jaialdi eder bat ikusteko aukera egonen da, eta han berriz Barrokal eta Orbegozo hariko die, eta kasu honetan Aldaregia eta Galeanon kontra. Plazer baduzue, ordura arte, zuzenen badaba Lantaronen bertan, eta bestela gure YouTubeko kanalen. Arratsalde ona pasa eta laster arte.